Nik ikasketak Arrasateko Unibertsitatean neben, eta lehenengo ingeniaritza tekniko-mekanikoa ikasi neben. Eta izan nintzen, ondiok gradua martxan jarri baik eguen, eta orduan teknikoko azkenengo generaziokoa. Eta hori akabostian, beste 2 urteko ikasketakin jarraitu neben, eta hain zuzen ikasi neben ingeniaritza industriala. Eta, ingeniaritza industrialan akabera bezala, ikasketa maierako proiektua ulman ikiatok hauxeten, eta hasi nintzen I+D-ko departamentuan. Eta gaur egun ondio bertan jarraiketan do lanean. Eta hori oindala 6 urte izan zen, eta 6 urteko esperientzia daroia ja departamentu honetan. Eta azken batean gure lana oinarrixa da produktuen garapena. Orduan, gure departamentuan iken da dakun produktu desberdinen garapenak, eta gero hortaz gain, beste gure lanetako bat izaten da, gure bezero ero filial dan hori biharrezko laguntza eta soportia emutea. Nik uste dut ingeniaritzak dakon arlo positibotako bat dela oso abaniko zabala dakola. Ez dela beste ikasketa batzu moduan, igual lan mota zentrabo bat dakoina. Orduan, ingeniaritza ikasketa batzukin dakotzun aukerak oso zabala dira, eta gaur egun dagoen aukerian ikuste dut haundixa dela. Orduan, bai animoko neben gustoko izan da behintzat, halako ikasketa batzuk itea, ze uste dut aukera zabala dagoela, eta gainea behintzat neskia izateako ez izateko muga bat hori ikasteko. Uste dut gaur egun bekero eta emakume gehixo gauzela sektore honetan, eta beste dozein moduan lan egiteko kapaz gaiela. Ulmatik gehixo destakaoko nebena izango zen, alde batetik niri pertsonalki eta profesionalki garaketako mundu ez den aukeria, eta gero beste alde batetik gure inguru honetan gehixo batez kooperatibismoak dakon baloria, eta bazkenean kooperatiba baten lan iteak atzetik dakarren aukera hori emutea.